Oso gazte nintzela 14-15 urtekin, egiten ziren UEUko ikastaroak Darra honan. Ni gara hartan institutora joaten nintzen eta are bazuen sekulako xarma niretzat. Ikuste horren beste euskaldun udan, programa interesgarri horiek, baina nintzen matrikulatu oso gazte nintzelako. 14 urterekin orain nintzen 15 urterekin nola. Baina sekulako xarma zuen, oraindik gogoratzean, badute zirrara hori barnean. Zer ote zendura eta gainera jendea lotan eta hola. Eta azkenean apuntatu nintzen antzerkigintza ikastaro batean, Ander Lipusekin. Gogoan dut perfectamente, ez nuen ikastaroa bukatu, zaki zer pasatu zen edo, egun batzutan izan zen oso zirraragarria. Bai, horrexek antzagutu nuen. Bai. Niri gauza pila bat, gero ura izan zen nire lehen kontaktua, oso berriro diot oso gazte nintzela, gero egin nituen ikastaro batzuk Baionan, udako ikastaroak, itzultun gintza eta bar, eta egin nituen ikastaro batzuk, eta beti interesgarria, beti serioa, beti kalitatezkoak, eta gero izan nuen aukera kurrikulumen bat edo bidaltzeko. Eta kurrikulum hori bidali nuenik ere ahaztu nuen gero, eta gero jaso nuen Nafarroako ordezkariaren deia, haber ikastaro batzuk eman nituen, eta hori ere, bai, ez da? Ze ni banintzen pixkat disiplina batean edo, ari nintzen ere ikerketak eta egiten, baina ez nuen inoiz aukera izan hori inori erakusteko, eta bat, eta hor hasi zen ibilbide bat, sekula irudikatuko ez duena, ze ibilbide luzea izango zen, ze nik pedagogia munduan edo eskolaren munduan eta egin dudan guztia, UEU egin dut, eta nik zinez, esaten dudanean, ez dakit nonbaitera noanean, eta Bangu Unibertsitateren izenean zoazen galdetzi zutenean, nik lan egiten beste unibertsitate batzutan, baina zinez sentitzen dut UEUren ordezkari bezala nola, ze nik unibertsitate munduan pedagogia UEU egin dut. Eta nezat hori sekulako eskerron posatzen dit. Eta gero noski horrelako esperientziak eta gero parte alizatea, baiteko zuzendaritza organ horretan, hori ere noski interesgarria. Esan dut ibilbide guztia ikasle, irakasle, eta orain beste erabaki batzuen ere muan. Eta zer eskaintzen duen UEU, lehenago ere esan dut, inpresioa dut oso ikastaro serioak, duinak, kalitatezkoak eta eskaintzen direla. Eskaintzen dituela ikastaroak agian beste unibertsitate batzuk eskaintzen ez dituztenak, edo beste disiplina batzuetan eta ari da bidea egiten, da jorratzen. Eta niretzat ere oso gauza importantea dena, da ikuspegi nazionala duen unibertsitate bakarra dela. Gurean, ez dugu beste unibertsitaterik, gurea dena, eta UEU bada. Ez, hoxe. Nafarroan, hau da, erkidegoan, edo erkidego esaten zaion horretan, edo bada euskaraz ikasteko aukera handiagoa, lizentzia eta gradu bat egiten aldira euskaraz, agian ez nahiko genituzkenak bezain beste, baina egiten alda ez. Nafarroan hutsunea askoz ere handiagoa da, eta zentzu horretan UEU betetzen alduen hutsunea handiagoa da, eta bere eginkizuna eta bere funtzioa handiagoa, alegia euskaraz ikasi izatea gauza asko bere eskutik egin beharko da, ze hor ditugun bi unibertsitate horiek oso gauza gutxi eskaintzen dute euskaraz. Eta zebite egiten ari den, harrigarriki nolabait, ze izan ditugu bolada txarrak eta garai txarrak, baina orain esango nuke ari dela handitzen eta zentzu horretan jendeagian hori dago hartzen UEUren beharrezkotasunaz, ez? Ikusi behar, baina. Erronka bezala nik uste dut UEUk lortu behar duela unibertsitate ofizial bat izatea, gurea izan duen unibertsitate bat, eta zer esanik ez Nafarroan. Hori helburu nagusi bezala, erronka txikiago bezala, esango nuke adibidez formazio egonkorragoak, disiplina batean murgiltzeko, baina ez dakit, halako agian ez dute izen hori izan behar, baina gradu ondokoak edo, baina hau da, jendeak ikasi ahal izatea UEU benetan ez dakit. Ez ikastarrotxo bat, baizik eta esatea hau ikasten ari naiz Nafarroko Unibertsitate Publikoan, baina hemen ikasten ari naiz beste hau, ez? Beste ambizio batekin agian. Lehenago esan dudanaren aritik, niretzat UEU da gure herrian nazionala den unibertsitate bakarra. Eta zentzu horretan geure bezala konsideratzen dugun unibertsitate bakarra. Horrek suposatzen dio erronka bat, noski ez da bakarrik euskaraz irakastea. Unibertsitate nazional batek beste erronka batzuk ere izan behar ditu. Alegia, benetan esaten duenean UEUkoa naizela, esatut benetan nire unibertsitatea balitz bezala. Eta ematen diodan garrantzia ez da beste bati ematen diodana baino txikiagoa, kontrakoa. Hain zuzen, gurea delako. Baina noski horretarako behar da ausardia eta ez dakit UEUk izanen duen edo izanen dugun, ez? Horrela erakusteko gure burua, ez? UEU hori da.
beste garai batean zentzu gehiago zuen, euskaraz irakastea, euskaraz gauzak eskaintzea, orain hori beste batzuk ere egiten dute. Zeu itxune beteko dugu guk ez baldin bada hori. Eta esango nuke nire erronka eta nire helburua eta nire eginkizuna talderagilean ere horren beharrezkotasuna zuharraraztea dela.